Siberua da ibar, munduko ibarretaik ederrena. Bena txiki, estu, hersi, hasten da oso apal eta bukatzen da kainon eta arroila handiekin eta pixka bat badu bortitzetik ere bai eta badu hetxitik ere bai. Batzutan senditzen duzu egun bezala lainoak, be-laino, azkar bat, pisua, zure soinaren gainean eta ez da beti ere egun San Antoni mendia hantxe dugu, parean, mena egun ez da ikusten. Eta badira bi egoera. Ikusten baduzu ongi euria dator, eta ez baduzu ikusten euria hor da. Egun euria hor da. Behin izan ginen, herriko parkean, bada ibai bezerien parke bat, eta sasoi hau zen, bilten ginen goizik eta xoxo bat bazen. Ongi ezagutu nuen, ez ditut ezagutzen asko bena ura bai, eta ezagutzen ninduen behar bada. Horrela egin zuen. Eta nik 5 segundu, isiltasun pixka bat izan zen, eta gero egin zen bigeren bat. Nik bat ongi, isiltasun pixka bat, luzeago, eta egin zuen gero isiltasun pixka bat, eta egin nuen, ahal bezala. Gaizkiago, baina egin nuen, aleiki, lotu nintzen. Gelditu ginen lagunaekin, eta egin zuen bena. Izugarrizkoa izan zen, alako Mozarten Papageno eta Papagena bildurik izugarrizko musika egin zuen, kontzerto bat hola goiti behera, eta ni orduan mututu nintzen, zeren ezin nuen ez lehen nota ez azkena. Isiltasuna izan zen, eta ondoko hotsa izan zen, eta joan zen. Nitaz, uste dut. Ulertu nuen, hola Michel, zoaz kamera naitzinien edo bolta gainean txori egitea, gurekin otoi, bakoitza bere lekua. Haide delizi ursuntan mi beset geitit kantatu. Afinatu behar nuke hobeki bena. Ene bizitze mulde gaitza mundorori deklaratu. Ihuri sos bate batxi gabe ez esken balik txerkatu. 10 urteren galeretan nahi uken nahi esartu.
ditugu fisikoki ala ere? Paperean bakarrik? Biak. Biak? Sibeoko kantuak, hori da gauza. Gure garaian 12 edo 3.000 biztanle bat direla. Eta beraz ez da jendean ez. Bainan mendiz eta naturaz inguraturik. Han zerbait laborariak bat dira, artzainak betidanik, eta beraz egia da ahreman azkarra eta sendoa ere atsemaiten dela, hango nola natura eta biztanleen artean. Lotura egiten da ingurumenarekin, beraz bai mendiekin, bai txoriekin, bai arbasoekin, bai harriekin, ez dakit. Baina egia da hori maite dugula, senditzen dugula, eta beraz esenaratzean aipatu nahi dugula. Ametxigabeko gaiotz luzeta zue itzalian galtzen dut izara badakit haidu zutu galanun bai ene bihotzeko luralde zilara Ardo min behatik edaten ditoai Lehen bezala gaur asmatuz biara Txerkatuko zutut kutsatuko gira Ene bihotzeko luralde zilara Et là, on commence à bouger. Tradizioa edo ez da ikasten duguna, garena, eta gu gira fosilak. Eta gu baitan baita, ez dakitzen bat belaunaldi, bagara kromainonak, neandertalak ere bai, eta nahi zunguzia. Eta ordin, eta lurretik etorri ginen, eta lurrera guaz. Hori ezin nuka. Txori batek sortu zuen olerkia. Olerkiak sortu zuen lurra. Lurrak sortu zuen ura. Urak, elurra. Elurrak egurra. Egurrak zuaitza. Zuaitzak adara. Adarak ostua. Eta ostuak
Bai, mintza? Jordi, metro Jordi. Maite dut kantatzea, maite dut jendea, eta kantatzea jendearekin, elkarren entzutea, proposamenak egitea, besteenak entzutea. L'entrée, non, l'entrée on l'a fait cet après-midi. Oui, je préfère parce que ça va prendre du temps. Interbelaunaldia ere oso interesgarria, baina egia da Siberotik etorrita kasik automatikoa dela. Niretzat gaur egun kasik ez dut aipatzen ere, ez dut besterik ezagutzen, txikitatik izan dadin transmisioarentzat edo izan dadin familian egotearekin, dantzan, kantuan, maskaradetan, pastoraletan, egin ahal izan ditugun ikusgarrietan ere, beti izan da belaunaldi arteko harreman hori, eta ez dut besterik nahi, ez dut besterik ikusten, eta beste gisaz denean beti zerbait eskaz dela nabari dut. Il y a 2 minutes de la présence des moutons, donc ça Ara taldea largement le temps. nahiko naturala formatu dugu. Bai Michel Etxekoparrekin, beraz Madioen hart, baina baita ere Ihitz-Herriartekin. Ihitz-Herriartekin kolegioan elgarrekin ginen, beraz ara beste belaunaldi bat da baita ere. Beraz pixka bat ez dakit transmisioa edo transmititzen daukuten belaunaldia eta gazteago bat Ihitz eta Nerearena. Transmisioa galtzen balin bada edo ez baldin bada egina, kultura ondarea ez da transmititzen eta beraz ez da ere sorkuntzarik. Pam pam param pam pam pam. Tam pam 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 parapatapatam. Rapatapatam tapatapatam pam param pam pararole dum bum dum bum. Bai, erritmoak ez dakit, benan bizia da, eta musika bizia da, orduan dinamikak dira. Bizian badira dinamika gorak eta beherak eta ez palitz gorarik elitzateke beherik eta alderantziz ere bai. Hasten gira, baita. Denboraren percepzioa formalkien nahi genuen pixka bat ez desekin bena halike eman ilusioa bereren eman denborak badituela bere eskalak. Denbora hartu, bada kantatzen hasia horretikako isiltasun hori. Bada kantua, objektu bezala, bere gora eta beratasun guziekin, eta kantua itzali isildu ondorengo isiltasuna beti kantua da. Isiltasun gelditik gatoz. Galditasun arantzatu.
isiltasuna kantatu. Eta isilik, geldirik, gelditasun isilera goaz. Kantuen aldetik, bada pixkat denetarik. Badira zinez zahak direnak, eta batzuntzat ezin da jakin nork egun batez asmatu zuen kantu hori. Eta beste batzu zinez zahak direnak, agota bezala edo arranuak bortietan. Horiek menturaz 17 edo 18 mendekoak dira. Baina betidanik, kantatuak dira oraindik, eta guk plazera handia hartzen du hien berriz kantatzeko. Azkenean emanen duguna gaur delako pixka bat ekintza iraultzaile bat edo antikapitalista ez dakit nola esan, baina bada mundua ikusteko beste modu bat eta beste ritmo batean sartu beharko da hemen. Txorinuak kanpoan alagera kantatzen, ez tialarik han egunoroz zerzan. Badaki zerdian gozatzen. Zeren, libertatia ezten galtatzen. Bertan egon naizenean beti oso aske, ez gainera hor badira gu txikiak ginenean eta taula gainean hasi gineneko pertsonak badira, pertsona horiek gira dituzte taula gainean eman, eta pertsona horiek digute esan ez zegoela mugarik, eta Sibero batean oso aske sortu gara ni eta nire lagunak bederen gure belaunaldian, eta mugak ez dakigu zer diren. Erresinula eskapi esparberari eskutik, esparberari eskapi falku handiak harrapi. Kantatzen dizu tristeki, nigar egiten trendeki. Txori den guzia ez da zozo. Zozo den guzia ez da txori. Mundua mundu, txoria txori, gizona gizon, astua asto. Jendeak kategoria maite du eta kategorria ere du. Txoriekin amets eta gati batzia ezin saietz. Libertatea estako du eta inzea helburu. Askatasuna hitzetan eta kaiolak migaletan. Harresi eder eraiki eta han presoak nesaik. Eta nik txorien nuen maite. Zergatikote, zertarakote ez jakin mana maite. Bakearen urtsua, bakezale goxua, gerlatik zaigu itzuli, ez hatik sekula osoa. Urzo bat jin izan da Katalunia aldetik, urzo maliz, urzo luma gris gaixua, petirinela bahua, urzoa eder aidean,
ederrago mahainean. Zergatik dugu grina hau, aberea eder librean, ederragoa menpean. Hari bai usu galdatu nion bai, uso xuria errazunora joaiten ziren zu, baina harek urriara postu. Ni aitzina hiltzen ezpanaizu. Eta nik horregatik txorien nuen maite. Xoxuak galdu burua, bai burua galdu gaixuak. Nola kanta, nola xirula, nola kanta xoxuak. Zozoak aldiz, ezin gal bururik, ez baitu. Txori den guzia ez da zozo, zozo den guzia ez da txori. Hola da, libertatia da, ez da eskatzen den gauza bat da hartzen den gauza bat. Estrena dugu, gaur, gogotxo, jadanik, uste dut, hor ira Iruñan plazera hundiarekin. Beti bada presio pixka bat, edo trak delako hori, baina ez da gaizki. Komunitate bat sortzeko edo ondokoak hobeto ezagutzeko eta ongi sentitzeko norberek burua, kantua, kantagintza eta kulturgintza oso tresna ona dira. Beti desberdina da ere nola egan publikoarekiko erlazioa eta egia da energia on bat balin bada antzokian, guk ere sentitzen dugula eta olako zirkulu bertu oso bat sortzen aldela. Ez dakit noratera maiten algaintuen, baina, jara. Lurretik abiatuz, nola egin mugitu gabe, bidaiatzeko, altxatzeko, eta munduaren ikusteko nonbait goragotik. Zeren bizi zirenean ibar txipi batetan, estu, gainea apal, lainoak apal, eta orduan senditzen zira estu, eta txoria bezala. Goratasun pixka bat hartu ondoren, buruan edo fisikoki edo kantuaren bidez ikusten dugu beste mundu bat, hola.
ditzen, Santa Grazi,